Kaixo, Ana Malagon naiz eta nire aldamenean Iban Zaldua daukat. Gotzon Barandiaranek galdera bat utzi dit zuri egiteko. Zientzia fikziozko galdera bada, hemendikan 20 urtera, baldin eta euskal literaturako irakurlerik baldin badago, zalantzan jarri beharko genuken zerbait agian. Zuk ze uste zu izango litzatekeela ipuinaren eta ipuingintzaren lekua Euskal Herri, etorkizuneko Euskal Herri hortan? Bale, ni optimista jarrita, ez dudan ohitura, konformatuko nintzateke orain daukan estatusa konserbatuko balu ipuingintzak, ez? Nire uste suerte bat daukagu euskal literatur sistemaren barruan eta da ipuingintzak jarraitzen duela izaten presentzia bat handiagoa dena behintzat gure ondoko bi literatura handietan, ez, kopuruan handietan daukana baino, ez, frantziar literaturan eta mundu hispanikoan, ez. Orduan horri eustea nik uste dut arrazoi ezberdinengatik, hemen daukagun tradizio garaikideagatik eta agian hori, ez, hori Ider Rodriguez entzun nion inoiz eta uste eta arrazoia daukala, ez, zera, merkatuaren indarrak ez gaituelako hainbeste estutzen, ez, eta beraz argitaletxeek ez daude horren, argitaletxeek ez daude horren estuta alde horretatik, hendikan bere estatusa eta irakurle kopurua dauka, eta ipuin liburuak argitaratzeari ez diote hainbeste oztopo jartzen, eta egin daiteke neurri batean karrera literario bat ipuingintzan oinarrituta, ez beste lekutan horren ohikoa ez dena. Pesimista jarrita, eta hori izango litzateke seguru asko egiazkoa, nik joera ikusten dut berantzakoa, ez hau da. Nobelaren imperialismoaren zabalkuntza ere iritsi egin da, beste gauza asko bezala, normaltasunarekin batera, ez neurri bateko normaltasunarekin batera euskal literaturara, eta horrek jarraitzen baldin badu, ipuingintzaren lekua geroz eta txikiagoa izango da, are euskal irakurleak existitzen jarraitzen baldin badira ere. Badago beste, ez haute zuzuk beste sistema, literatur sistemarik, euskal sistemarekin antzauki dezakenak ipuingintzaren leku hori daukana? Nik esango nuke, eta segurazko horrek txikitasunarekin eta periferikotasunarekin zer ikusia daukala, hemen inguruan, adibidez esango nuke Katalunian, ipuingintzak ere badauka presentzia nahiko handia naiz eta esango nuke zainbeste Euskal Herrian baino, ez. Gero egia da, begiratzen baldin badiozu sistema hispanikoaren barruan, Hego Amerikari, hor adibidez ipuingintzak tradizioz pixu gehiago izan du, eta baita neurri batean mundu anglosajoian ere, baina ere diot, badaolako zirkuitio bat aldizkariena eta neurri batean ipuin idazleei jaten ematen diena neurri batean, ez gutxi eta ez proteina askorekin seguru asko, baina bai, ez. Zer gertatzen da, are anglosajoiek ere aitortzen dizute, estatu batuetan, ipuin liburuak ez direla saltzen, nobelak bezain bezeta horretatik karrera literario bat oinarritzeko ez da bide zuzenena, beti daude salbuespenak, Alice Munro bezalakoak eta Borges bezalakoak garai batean, baina ez. Ez, nik uste dut gurea nahiko bitxia dela oraingoz alde horretatik, eta segurazko dauka txikitasunarekin zer ikusia, baita esango nuke 80ko hamarkadan euskal literaturak izan zuen ibilbidearekin, uste dut faktore batzuk daudela, ez? Batzutan, depende zer irakurtzen duzun edo pixu gehiago ematen diot bati edo besteari, baina nik uste dut ez dela garaitxarra ipuingilea izateko Euskal Herrian, oroar. Naiz eta beti izango diogun inbidia, nobelariei, noski. Baina, nire zen bide zoan. Ez hau pertsonak askarra geha, olokorrean. Argi dago genukenaren kontra, euskaraz ez dela batek ez dula aberasteko idazten, eta are gutxiago ipuina ez dituela batek aberasteko idazten,
zergatik idazten duzu? Zergatik ipuina, zure kasuan? Ja, Oso galdera zea da, ez? Zergatik ez novela, izan daiteke beste askotan egiten den galdera bat, amorra handia ematen diona idazleari, normalean. Bueno, elkarrizketak zertarako. Daude, amorra. Baldin ez da amorra. Amorra mateko bai. Bueno, nik uste temperamentarekin daukala zerikusia, ez alde batetik, ez? Bai, nik uste dut hori, pazientzia gutxiko. Gizona naiz oroar, ez? Eta novela bezalako genero batek eskatzen dizu beste tempo bat, historiak asmatzeko eta batez ere armatzeko, ez, arkitektura deitzen den hori armatzeko orduan, ez? Eta obsesio puntu bat denboran zehar luzatu egin behar dezuna, ez? Eta bueno, nik probatu egin dut eta badakit zer den hori eta ni nahiago dut dosi txikietan obsesionatzea, ez? Nik uste dut obsesio maila, ez, Celsius edo Fahrenheit graduetan nahiko berdina dela, baina konzentrazioa, ez, obsesioarena, tarte laburragoetan hobeto datorkiolan ere izateko moduari, ez. Gero nik uste dut badaukala zerikusirik ere entrenamendu literarioarekin, ez, hau da, zein izan da zure literaturarekiko liuramenduaren historia, ez. Eta nire kasuan nik oso lotuta dauka ipuingintzarekin, ez, hau da, eta batez ere, ni nolabait literaturarekin, irakurketarekin zaletu nintzen, batez ere zientzia fikzioa irakurtzen, eta zientzia fikzioaren barruan, garai hartan, orain ez dut uste hainbeste denik horrela, ipuinak ziren nolabait bertara literatura horretara sartzeko bide nagusienetako bat, ez. Eta izan ere, hori, ez, hasi nintzenean idazten, institutu garaian, zegoen beste jende bat ere horretan ari zena, eta haientzat esate baterako ipuinak idaztea zen nolabaiteko, aurretiko pauso bat, beste zerbaitetara iristeko, ez, novelara eta abar, eta nik ez dut sekula ikusi horrela, ez, hau da, nire ametsetan ez da sekula egon novela bat idaztea. Novelak idatzi izan ditut, baina izan direlako ipuinak gaizki atera zaizkidanak, ez, nabarmenki, ez, nire, ez idazteko horizontean beti ipuina egon da, orduan. Hau da, nik, ez, galdera horri zergatik ez novela, galdetuko nuke zergatik novela, ez, azken finean. Eta gero iruditzen zait, dala genero bat ipuinarena, irakurlearen exigentziari begira gehiago eskatzen duena oroa, denetik dago, ere ipuingintzan, novelagintzan dagoen bezala, eta alde horretatik niretzako, mailak egiten hasten baldin bagera, niretzako genero minorra novela da. Novela totxoa, gare minara, ja ari gara gesten regional maila. Regional preferente. Zure irakurle bezala eukidezun nivel berarekin lotu duzu ipuinarena, ere bai komikia eta komikiaren gidoiren bat idatzi duzu. Alde handia dago ipuinak idaztea eta komikia gidoiak idaztearen inguruan. Obsesioa aipatu duzu, historio laburragoa dira, eta obsesio, ez, konzentratuak eskatzen dituna, horrekin ere lotuta engolterek edo pixka desberdina da? Niretzako oso ezberdina da. Teknikoki ezberdina da, baina esan ez... Niretzako oso ezberdina da eta horrek ja eta izan ere, seguru asko nik lotzen dut gehiago novelarekin, obsesioaren, komiki bat dut gauza luzeago bada, ez? Eta niretzako oso ezberdina da, hain zuzen ere, bisualki pensatu behar dezulako. Eta ez hitzekin, ez... hori, ez, ipuingintzan soilik edo, berdintzat, novela gintzan, saiakeran ari zeranean bezala, ez. Orduan, niretzako beste elementu bat da, edo beste genero bat evidenteki, eta beste kasik uniberso bat, ez. Niri, alde horretatik esperientzia bakarra. Komiki motz bat, labur bat egin nuen eta gero luzeago bat Julen Ribasekin. Eta alde horretatik nik Julen Ribas egon izan espalitz niri laguntzeko gidoia nolabait tajutzen, seguru asko ez nukeen,
Ze konturatu nintzen, naiz eta oso komikizalea naizen, Gauza gauza bat dela komikiak irakurtzea, eta beste bat dela gidoiak idaztea, ez? Eta orduan, errespetu handia diot asuntoari, izan ere naiz eta ideiak badauzkadan, ez dakit sartuko naizen berriro horretan, badakidalako hori, ezagutzen dudanetik edo menderatzen dudanetik kanpo egin behar dudala lan, eta horrek eskatzen du alegin bat. Azkenean hain teknikoa izatea, zen azkenean gidoiak gauza teknikoagoa dira, mugatuagoak sentitzen da norbera, ez? Igual ipuinak egitea sormenaletik libreagoa, formatu askeagoa dela ikusiko zenuke edo? Ez dut uste hori denik baizik eta eskarmentu kontu bat da. Ez hau da, estetizan, nik ipuingintzan, enaiz joan, tailer batera ikastea nola idazten den, ez? Azken finean, irakurriz, eta batez ere, irakurriz, eta beti esaten dioguna idazle hasi berriei eta ez irakurtzen. Ez da bakarrik irakurtzea, ere idaztea, ez azkenean, batek ikasten du aritzean, ez? Orduan nik imaginatzen dut, bigarren komiki gidoi bat egingo banu, errezago baterako litzeidake, eta hirugarrena errezago eta bar, ez? Baina niretzako da gehiago hori, entrenamendu falta. Iban Zaldua Gonzalezek gaztetatik idazten du, gaztetatik irakurtzen duelako. Hori dio berak, bere idazle izaera, irakurle izaeraren ondorio dela. Irakurtzeaz gain, literatura kritika ere egiten du. Izan ere, haren ustez, kritika ere bada idazlearen zeregina, irakurlea den neurrian. Hortaz, idazlea izatea kontu zirkunstantziala da Zalduarentzat. Naturalagoa omen zaio irakurritakoaren gaineko iritzia emateari. Horren erakusgarri, kritikak eta gogoetak biltzen dituen blog bat du. Oharrak eta hondarrak. Eta blog horretan bertan topa dezake jakin-mina duenak, haren autobiografia. 3. pertsonan idatzita dago, eta audio hasieran. Donostian jaio zen, 1976an, Gasteizen bizi da egun. Historialaria da, eta uneotan historia ekonomikoa irakasten du hiri horretako letretako fakultatean. Idazlea denean, ipuinlariarena egiten du nagusiki. Bere lehenengo ahaleginak gaztelaniaz burutu zituen 90ko hamarkadan. Narrazio laburrak idatziz eta batzuetan argitaratuz. Haietako batzuk 20 cuentos cortitos liburuan bildu zituen. Hurrengo hamarkadaren amaiera aldera, euskaraz ere idazten hasi zen eta ahalegin horien fruitua honoko bildumatan islatu da. Ipuin euskaldunak, gezurrak, gezurrak, gezurrak. Traizioak, itzalak, etorkizuna, biodiskografiak. Idazten ari dela, idazten duen idazlea. Inonez, inoiz ez. Eta sekula kontatu behar ez nizkizun gauzak. Bere ipuingintzaren alerik onenak, ipuinak antologia bat izeneko liburuan daude bilduta. Aurki kaleratuko da ildo horretan, formatu elektronikoan eta edizio elebidunean, euskara ingelesa, ibilbidea eta azken hamarraldiko beste 5 ipuin buktegi argitaletxean. Biografia ez da horra amaitzen baina, hori ez guztiez gain, novela bat, gaztelaniazko lanak, itzulpenak, saiakerak, gazte literaturako lanak eta hainbat iritzi zutabe eta artikulu idatzi dituela azaltzen du. Baita irakurketa tailer bat idatzen duela ere. Ez aipatzen ordea, musikazalea dela, eta eskuta ezina du. Blogean maiz argitaratu ditu taldeei eta abestiei buruzko iritziak, eta biodiskografiak liburuko ipuin guztiek musika dute abiapuntu. Baina behar bada, agian, ez da ezaguna Zalduaren DJ alderdia. Bere burua amateur baino beheragoko maila batean kokatzen badu ere, adiskideek publikoki txalotzen dute lagunaren jarduera hori ere. Twitter sare sozialean aurki daitezke horren frogak. Bide batez, bere profila ere ikusteko aukera izango du kuskuseroak. Profileko argazkian, kamerari begira ikusiko du idazlea, serio, pareta baten ondoan. Goiburuko argazkian, zutik jarritako labana batzuen heldulekuen goialdea. Eta bere buruari buruzko azalpenean esaldi hau, euskaraz eta gaztelaniaz. Irakaslea, idazlea, donostiarra, gasteiztarra, auskalo. Profesor, escritor, donostiarra, vitoriano, lo que sea.
Zure entrenamendua hasieran gazteleraz izan zen, eta gero zure ibilbidean nagusiki euskaraz izan da, aldaketa zergatik eman zen, eta noiz eta zergatik eman zen aldaketa? Bai, bueno, hor kontatu daiteke historia ofiziala, gezurra izaten dena normalmente, eta gero kontatu daiteke extraofiziala, agian egira gehiago gerturatzen dena, baina batzutan kontatzen dut nire buruari historia bat eta beste batzutan beste bat, ez. Bueno, historia ofiziala eta beraz faltsua dauka zer ikusirik gauzarekin, euskal gatazkarekin. Ni momentu batean esango nukela 30ko hamarkadaren erdialdean edo hasi nintzen idazten, orduan idazten nuen hizkuntzan, gaztelaniaz, hemen gertatzen ari zen kontuari buruz, gure gauza tristeari buruz, nola baita esateko, eta hor idatzen nituen ipuinak ez ziren, ez zizezkian gustatu izan ziren, en fin, Karraskariaren kritikara bota behar ziren horietako batzuk Marxek esango zuten bezala edo zakarrontzina, en fin, ez bota beharreko eta ala egin nuen ipuinaiekin. Goatzen naiztek ondo horietako batzuez, Kale Borrokaren ingurukoak eta bat. Eta orduan, sentitzen nuen ez horri buruz idatzi behar nuela, nik, ez dut uste, bete behar orokor bat zer denik, eta nire kasuan ala sentitzen nuen, nire buruarekiko. Idatzi nituen historia, egin nuen saltoa beste hizkuntzara eta beste hizkuntzan, euskeraz, atera zitzaidana, asetu egin ninduen, neurri batean ikusten nolako ahotsa, horri buruz, idazteko ahotsa benetako zelaz. Eta ipuin horiek izan ziren, euskeraz idatzen dituen lehenengoetarikoak, ez. Eta horrek, eraman ninduen bide horretatik neurri batean. Gertatzen dena da, ez dakidala ze puntutaraino horrek guztiek ere ez diren erantzuten kasualidadeari zentzu batean, agian gaztelaniaz probatu izan banu, beste bosgarren edo seigarren ipuin bat gaztelaniaz idazten asuntoari buruz, azkenean aterako zitzaidala. Eta agian gaizki atera izan baditzait euskeraz, ez zer lehenengo aldiare euskeraz probatzen nuenik zerbait idazten, agian ez nuen bideari hartuko. Horrek narama azalpen extraofizialera eta zeurazko benetakoa gora, eta zen nire lotura alde batetik euskal literaturarekin irakurro bezala, eta bestetik sozial, euskararen erabileraren ingurukoa, nola nire lanean, nire lantokian, nire inguru, adiskideen inguruan, nire familia inguruan, euskerak eroz eta garrantzi handiago hartu zuen, horrek ere ekarri zuen nire aldetik segurtasun handiagoa euskeraz idazteko orduan, eta beraz, agian horrekin ere badauka zer ikusi da, zeka honi gaztelaniaz idazten nuen, nire familia gaztelania duna zelako, nahiz eta ikastolatik pasatu, ez aldorretatik seguruago sentitzen nintzelako gaztelaniaz idazten, eta nire hezkuntza literario, sentimental, naren gehiengoa gaztelaniaz egin nuelako. Baina egia da, 88 aurrera geroz eta gehiago irakurri nuela euskeraz. Irikoa gehanak badaukagula, azkenean badagoan nera bezalako nahiz eta ikastola jun, nera bezalako urte batzuk, zure hizkuntza gaztelania da. Eta gero jo bueltatzen geha, geroz eta gero batzuk, eta geroz eta presentzia handiago dauka euskerak gure bizitzan. Horrekin pixkat, azkenean ibilbide soziala, harremanen ibilbidearekin bat datorren zerbait da zure kasuan. Nik uste dut badaukala zer ikusirik, baina esango nuke batez ere euskal literatura Pierre Descubritzearekin, hau da, zer nik nahiko oroitzapen txarran ekarre ikastolako eta tezer institutoko irakurketetatik.
ba, bueno, ez diot, ematen zidaten bazka euskeraz eta ematen zidaten bazka gaztelaniaz, ez zeukan konparaziorik, ez. Eta, bueno, ez, ba, bueno, behin baino gehiagotan kontatu egin dut, baina niretzat nolaiteko epifania doratik ogabakoak izan zen. Ogabakoak irakorrenan eta iruditzen zitzaidan gaztelaniaz, eta gaina ipuin liburu bada, esan egitez, gaztelaniaz ematen zitzaidan bazkaren parekoa zela hura, eta horrek bultzatu ginduen gehiago irakurtzera, ez, euskeraz ere, ez, eta nik idaztea oso lotuta ikusten dut irakurtzearekin, idaztea irakurketaren luzapen bat da, ez, azken finean, orduan hori falta zitzaidan lehen, eta horregatik ziurrenik zidan ez da burutik pasatzen sorkuntza, hizkuntza euskera izan zitekenik, baina hori gertatzen den momentutik aurrera, eta gero hori, esate dizudan bezala, adibidez lana, unibertsitatean klaseak euskeraz eman behar izateak, horrek behartu ninduen hizkuntzaren tresna asko lantzea, kalidade minimo batekin eman behar dituzulako eskolak, ez? Hala gazteraz idatzi duzu ondoren ere, zure liburuak itzuli dira bai gaztelaniara, bai beste hizkuntza batzutara. Ze alde dago bai idaztean, bai argitaratzean eta bai gero ere merkatuan euskaraz idaztea eta gazterazko sormenen artean? Bueno, idazteko orduan nik ez dut ikusten nigan, nire sorkuntzan alde handiegirik. Azken finean nik autoitzuli egin ditute gaztelaniazko bertsioak kasu gehienetan, nire ipuinenak, eta alde horretatik nik nolabait gaztelaniara eramatea euskera sortu dana sorkuntza prozesuaren jarraipen bat bezala ikusten dut. Ez da maila berekoa, nahi hori badezu, zera birziklatzen materiala eta alde horretatik itzulpena izaten jarraitzen du, horretaz oso kontziente naiz, baina diot, eskaera esate baterako ipuin bat idazteko, aldizkari baterako edo argitarapen baterako gaztelaniaz etortzen baldin bazait, ez daukat problemarik. Egia da, ziurrenik ipuin baterako ideia atorkidanean eta nire kaileratxoan apuntatzen dudanean, nire joera naturala, ez da ezak naturala hizkuntzaren eta literaturaren alorren ari garenean, baina ohikoena, esan dezagun garai honetan dela euskeraz egitea hori. Baina, duela gutxi etorri zitzaidan eskaera bat gaztelaniaz idazteko eta oharrak nolabait montatzeko ja gaztelaniaz idazten hasi nintzen. Nire ama hizkuntza da, asko irakurtzen jarraitzen dut horretan eta ez diot upo egiten, neurri batean jarraitzen dut nire burua kokatzen Espainiar literaturaren barruan ere. Kapitaletxeak adibidez? Hor bai nik uste da, eta lehen aipatu dugunarekin daukazer ikusi adibidez. Oso argi dago ipuin liburu bat kolokatzea eta argitaratzea gaztelaniaz zailagoa dela. Alde batetik, oztopo gehiago dauzkazu iristeko orduan argitaletxera eta onarpenera, eta inkluso nolabait liburua prest daukazunetik argitaratzen den momentura arte tartea adibidez handiagoa da, eta hor nabaritzen da benetan, esate dizudan distantzia bi sistema literarioen artean ipuingintzaren presentziari dagokionean. Bestela, beste kontuetan, hau da, adibidez promozioa, aurkezpenak, argitaletxeek ondo funtzionatzen duten, ondo zuzentzen dizkizuten, edo ez nik denetik aurkitu egin dut, bai euskal munduan, bai gaztelaniazko munduan. Bai dago niretzako desberdintasun handi bat eta da irakurlearekiko distantzia. Hemen babestuago gaude, zure lanak daukan oihartzuna komunidade askoz ere txikiago batean evidenteki, baina askoz ere aintzat hartzen dute gehiago hemen zure edozein idazleek izango du bere txokotxo azkenean berrian edo hemengo zeatan eta gero irakurle kluben zirkuitoan esate baterako irakurlearen gana asko hurbiltzen zaitun gauza bat dena. Alde horretatik eta agian
hori bai, sistema Espainiar, sistema literarioen periferian bizitzeagatik, ere distantzia eta gero, en fin, ezelako gero eta antisozialagoa ere bai, baina hori ere gertatzen zaite Euskal Herrian, distantzia ere luzeago, osea, gehiago, parte handiagoa da nik uste irakurlearekiko, ez. Iban Zaldua aspalditik ezagutzen dut, besteak beste tarte batez nire irakaslea izan zelako, baina idazle bezala miresten dut. Eta batez ere bere ipuingintza miresten dut, ni oso ipuinzalea naiz, eta asko gustatzen zaizkit Ibanek lantzen dituen gaiak, deserosoak izaten direlako, pertsonen arteko harremanez idazten du gai politikoez, eta askotan, gehienetan, lente, bereizmen handiko lente batez aztertzen du errealitatea, eta lente horrek bereizmen handia duenez, agerian jartzen ditu errealitate horren pikorrak eta tximurrak eta orbanak. Eta naiz eta ematen duen ikuspegia gehienetan nahiko ezezkorra den, niri asko gustatzen zait oso zorrotza delako pertsonen motivazioak eta ezkutu arrazoiak eta erreakzioak aztertzen, eta azkenean erakusten digu deno garela nahiko arruntak eta nahiko ahulak. Baina horrek xamurtasuna ere sortzen dizu pertsonaia ahul eta pixka patetiko hoiengana. Baina gainera niri batez ere gustatzen zaidana da, Ibanek hori egiteko erabiltzen dituen tresnak, eta bata da umorea eta ironia, eta bestea da fantasia. Oso ohikoa da Zalduaren ipuinetan istorioa, errealitatea dirudien egoera batetik abiatzea eta halako batean giro bat emotea eta giro fantastiko batean kokatzea edo zientzia fikzioaren edo izuaren generoko ezaugarriak agertzea. Eta niri hori oso erakargarria egiten zait. Gaur aukeratu dut bere ipuin liburu bateko, ez dut esan, baina genero asko landu ditu Iban Zalduak. Ipuinak batez ere, baina bestelakoak ere egin ditu, ensaioa, novela, komikirako gidoia. Baina nik aukeratu dudan pasartea da, ipuin liburu batekoa, izena du, idazten ari dela, idazten duen idazlea edo literatura gaixotasun gisa. Liburu honetako istorio guztiek zerikusia dute idazketarekin eta idazlearen ofizioarekin, eta agertzen da idazlearen irudi vampiriko xamarra, idazleak bere inguruko errealitatetik xurgatzen du bere materiala, eta horrek buruhausteak eta kezkak eta ezinegonak eta mezgaiztoak sortzen dizkio sarritan. Irakurriko dudan pasartea da liburu honetako bigarren ipuinetik hartua, eta ipuinak izena du K letra. Eta kontua da, ipuin honetako narratzaileak Iban Zaldua duela izena eta idazlea dela. Eta halako batean hasten da pentsatzen nekatua dagoela beti bera izateaz, eta bururatu zaiola berak betidanik miretzi dituen bi autoren bidetik joatea eta inizial bat tartekatzea bere izenean. Berak gehien edo asko miretzi izan dituen autoreak dira alde batetik Philip K. Dick eta bestetik Ursula K. Le Guin. Eta orduan, bi autore horiek K letra izenaren erdian dutela, iruditzen zaio alde batetik omenaldia egiteko eta bestetik berritzeko pixka bat bere nortasuna berak ere inizial bat sartu behar duela. Orduan gogoeta batzuk egiten ditu, ia zein izango litzateken inizialik egokiena, eta probatzen du batzuekin eta azkenean erabakitzen du K dela egokiena. Eta holaxe hasten da pasartea. Ariketa horri tarte bat eman ondoren ordea, letra hori soilik K izan daitekela konturatu naiz. Ez dago alfabeto osoan, ura baino iradokitzaileagorik. Iban K. Zaldua beraz. Hemendik aurrera, Iban K. Zaldua izango da nire nom de plum berria.
paper zuriaren gainean zenbait aldiz idatzi ondoren jabetu naiz, alabaina, beste aukera guztiak baino hobea izan da ere, ez duela guztiz funtzionatzen. Ez duela osoki asetzen nire aldaketarako grina, hain nago ni izateaz nekatuta. Gehiago aldatu behar dudala iruditzen zait, eta agian, zergatik ez, omenaldi bat egin diezaiek edala nire egile preziatu horiei. Iban K. Leguinekin probatu dut, eta gero, Ursula K. Zalduarekin, baina lehenengoak pixka bat gehiago tentatzen hauen arren, bizkor alboratu ditut. Philip K. Zaldua ez dago gaizki, eta sarriago zirriborratu dut probak egiteko erabiltzen nahi naizen folio zurian, Iban K.dik ahultxoa baino beto behintzat. Baina, hala ere, enau konbentzitzen. Eta zergatik ez dut erabaki erradikalago bat hartuko? Zergatik ez idazlearen izen osoa neureganatu, aldaketa txiki batekin, omenaldia areagotzeko. Philip I. Dick, esaterako, edo Philip Z. Dick? Eta zergatik ez Philip K. Dick bera? Azken batean, hilda dago, eta ez juda... Berriro esaldi hau. Azken batean, hilda dago, eta ez du jada behar. Eta ni hain nago nekatuta Iban Zaldua izateaz. 7 aldiz idatzi dut Philip K. Dick paperean, nire letra biribil onenarekin. 7, zenbaki magikoa. Ez dakiz zergatik. Eta guztiz konbentzituta nago orain, eta zerbait berezia sentitzen dut neure baitan. Zerbait. Okay, this is much better. I believe I got it. It was never going to be easy. However, I got it. A new body. It could have been better, but this one will do. I was really tired of being in that sort of limbo for so many years. But now, I am back again. At last, back again. By the way, I must call Ursula and tell her about the place I come from. Anyway, will she still be alive? Eta distantzia horrek ez ditu ere bai bere kalteak adibidez autoexigentziarekin lotuta eta zenbat, askotan pentsatu izan dut oso juntu bizi gehan herri bat gehala, eta gero kalean ikusi behar dugu bestia eta azkenean adibidez zure blogean ere azten dituzun, kritikanaretik eta alderretikan horrek ere ez digaitu ez du gure autoexigentzia maila jisten nola bait zen azkenean irakurle bezala gure autoexigentzia maila ez da, gure exigentzia maila ez da txipajuagoa eta gure idazten egunen neurrian gure autoexigentzia maila ez da jisten. Puntu elkarrekin bizi garako. Izan daiteke... Ez que autoexigentzia hitzak ondesaten duen bezala norberaren jarri behar dio, ez, eta alde horretatik, ni bi mundutan ibilita ez nuke esango autoexigentzia maila txikiagoa jartzen diodanik euskeraz idazten dudanean, gaztelaniaz idazten dudanean baino. Agian maila orokorrean bai izan daiteke horrela, baina hori da kritika faltagatik, ez? Bai, horrekin lotuta, hori da, azkenean hemen kritika ez dakita zenbateaneko pisua dauken edo zenbateako edan, sinopsia kritika baino askotan egiten. Dena den, hori, Espainiar merkatuan idatzen baldin badezu oso kexako sortzekoak dira, izan ere kritika gutxi egiten dela, murriztu egin dela kritikaren maila, geroz eta gehiago amigismoa eta reseñak direla ez nolabait nagusi, kexak oso antzekoak dira, gertatzen dena da, eskala eta asko zera handiagoa denez, beti aurkitu ditzazkezula ahots disidente eta kritika gehiago gaztelaneaz euskeraz, baina gure arazoa tamainarena, ez alde horretatik, ez. Eta bai, eta, aurrengo egunean
kale-kantoi ilun batean aurkitu ahal izango dezula, aurreko egunean blogean jipoitu duzuna, eta, bueno, depende ze humorez dagoen, arazoak izan dituzkezula kale-kantoi horretan. Baina bai, ez dakit, egun batzutan pesimistago nago, baina beste batzutan hori irakurtzen dute beste gertatzen zaiena, eta eskala handiagoan izan da, keriak eta gaixotasunak nahiko antzekoak dira. Bai, igual beste eskala handi hortan eskala txikiagoa sortzen dirako, eta azkenean inguruko jendeara, beste periferia txiki batzu sortzen dirako, eta eskala handi baten. Esango nuke bai. Ja. Horretan geroz eta normalagoak era, seguru asko dira. Oneako eta txarreak. Oneako eta txarreak. Gauza guztietan, geroz eta antzikoagoa. Lehen nahi gotuzu gauzaren asuntoa, daukara monstru izena, gure monstru edo gure zama izan du eta horrendik landana. Esan da, euskaraz ez dala gauzari buruz asko idatzi, edo eta nahiko idatzi, edo eta dala baterez idatzi, esan nintzen du da, ez da egia. Baina zer dituzu kritika horien inguruan, zer uste dituzu diola kritika horien jatorria edo kritika horien atzean dagoena? Bueno, kritika hori nik uste dut egiten dela kanpotik, eta egiten dela batez ere euskal literatura euskeraz eta zuzenean jarraitu ez duten batzuen aldetik, ez? Nik uste dut kompetentzia, lehia kontu bat dagoela, gaia sabrosoa da neurri batean, azkeneko urte hauetan, zuzen ere, historiaren ziklo bat itxi den momentutik, ematen du espansioan dagoela, ez dakizin bateraino emango duen espansio horrik edo bumtxo horrek, eta orduan, bumtxo horretan, eta lehia dagoen horrean, posizioak hartu behar dira, eta hor adibidez, ukatzea, euskeraz landu denik edo egoki landu denik asuntua, bada, posizioak hartzeko modu bat, Euskal merkatura edo euskal literatur sistemara begiratuta nik justu batzutan kontrako iritzia jaso egin dut. Gehiegi hitz egiten dugula honi buruz eta kokoteraino daudela irakurle batzuk hain zuzen ere gauzari eta gauza honi inbeste bueltak emateaz, zeinarekin ez dakizu, nun gelditu, ez? Gaina gauza zabala da, zabala gerra zibilera zabaltzen den gauza bada, ez azkenean... Bai, batzutak gerra zibilera zabaltze hori ez ote den, hain zuzen ere, gauza hurbilagoaz ez hitz egiteko edo hainbeste ez hitz egiteko edo ez horren ordinki hitz egiteko aitzakia. Niri batzutan ideia hori etortzen zait burura, ez? Baina gauza nolabait azkeneko 50 urtekoaz hitz egiten baldin badeon, nik uste dut zerrenda eginez, ez ukazina dela hemen, hitz egin dela eta idatzi dela horretaz, eta esango nuke portzentaietan, zeren novela kopuruari dagokionean, edo ipuin liburu kopuruari dagokionean, edo poema liburu kopuruari dagokionean, ez daukagu konpetitzerik askoz ere sistema literario handiago eta ugariago batekin, baina, irakurle kopuruarekiko densidadean esango nuke euskeraz irabazten ateratzen gerala ondo. Eta hor, egin dira lan honak, egin dira erdipurdiko lanak, eta egin dira literatur lan txarrak, ez? Gaztelaniaz egin den bezala, ez orduan. Bueno, ni saiatu egin naiz, nolabait, gaztelaniaz, batez ere saiakerak eta artikuluak idatzi ditudanean, impresio horren kontra jotzen eta datuak ematen eta, niretzat zeintzuk diren alde horretatik obrarik zabarrienak azpimarratzen, eta nik espero dute mezu hori neurri bateraino leku batzuetara behintzat iritsiko zela, gertatzen dena, ahots oso txikia daukala, ez alde horretatik. Eta kompetentzia esan dezuna, ez? Kompetentzia eta kokatziotan gozora handiak dituzten beste hau batzu. Bai, dudari. Faltan bota izan duzu, hendikan ez, idazten gauza, ikuspegi bat faltan botatzen duzu gauzaren inguruan, edo,
nahiko anitza ikusten duzu ematen den ikuspegia? Nik esango nuke, nik ez dut uste exigentzia zerrenda bat planteatu dakiokenik sistema literario bati. Itzein behar dezu honetaz, ikuspegi honetatik. Literaturak ez du horrela funtzionatzen, funtzionatzen du beste era batean, eta finean gauza personaletik abiatzen gara kasu gehienetan, eta nik esango nuke alde horretatik, agian nolabait biktima demagoa. Etaren biktimaren ikuspegitik gutxiago idatzi egin dela euskeraz. Baina gaztelaniaz ere ez da idatzi asko, ikuspegi horretatik. Alegia, nahiz eta agian gehiago, eta naturalki esango nuke, eta gurean ordea fokoa gehiago jarri egin da, zetaren militantzian, inguruan, eta azken finean, euskal idazle gehienak modu batean edo bestean, abertzaleak direlako, izan direlako, eta nik uste horrek badaukala esplikazio bat, hori esan da, iruditzen zait euskal literaturan geroz eta aniztasuna handiagoa dagoela, eta gero distantziak ere, gertakarien fase mingarrienarekiko distantziaren luzapenak, gauzak erraztu ingo dituela, historio gehiago aterako dira, eta literatura hobea edo okerragoa, anitzagoa egingo den, ez dakit. Fikzioa ezari baldin badera, ez? Nik uste dut orain arte egin den asko oso baliagarri izaten jarraituko duelako etorkizunean ere, eta kalitatea ez da inoiz bermatuta. Zeren ez dauka salbu eta kantitatearekin ez dauka loturarik beste ezerrekin, alde horretatik denbora historikoek ez dituzte ezer ekartzen dutenik, ez? Niri alde horretatik gehiago interesatzen zait garai honetan, segura asko ez hainbeste fikziozko literaturak ekarriko ditu gauza onak eta gauza txarrak, baizik eta testimonioaren, testigantzaren, memoriaren literaturatik, hau da fikziozkoa ez den literaturatik aterako den. Hori iruditzen zait, egongo direla bai euskeraz, bai gaztelaniaz ekarpenak, hain zuzen ere orain arte isilduta edo isilik edo mantendu diren historio batzuk atera egingo direlako, ez. Baina fikzioaren ikuspegitik iruditzen zait badaukagula korpus nahiko sendo bat aurretik eta etorriko direla seguru asko ere gauza onak, ondoren ere. Zure estilora etorrita, zure formatu desberdina idatzi estilo desberdinekin, baina badago, ez? Iban Eltzalduaren ironia da esan dezakeguna. Erresa egiten zaizu, edo berezkoa den zerbait ateratzen zaizu, edo hori, naturaltasun, komantxoen artean naturaltasunetik etortzen zaizu zerbait da, edo berez lanketa batek eskatzen dizu horrek? Lanketa bat baino, nik uste badaukala zerbait nire izakeratik, da munduari begiratzeko modu bat, eta iruditzen zait, munduari begiratzen diozun modua islatu egiten dela mundua zitazteko moduan ere, ez? Eta lanketa baino niri iruditzen zait eskatzen didana dela neurketa bat. Noraino iritsiko zeran ironiaren bisturia ez aplikatzeko orduan. Hor izan ditzazken nik zalantza gehiago eta hori ez, noraino iritsi naiteken, non gelditu behar naizen, eta abar ez. Eta bueno, bestalde bai egia da badagoela halako begirada bat ipuin askotan, baina ez guztietan. Izan ere nik uste dut, ironia neurri batean tristearen umorea dela, ez? Eta ni oso tipo tristea naiz. Orduan badaude ere nik uste dute ironiari esker naizela agertzen naizen baino drama queenago. Bestela oso drama queen izango nintzateke
idazteko orduan eta segurasko aguanta ezin izango nintzateke orduan. Kareta pixka bat bai, bakotezuna neurketaren inguruan, haugazu bloga. Neurtzen duzu, blogean idazten duzuna, publikatu baino lehen, batez kritika danean edo lehen aipatu dugunaren inguruan ere bai, oso juntu bizi egean herria garen ez, neurtzen duzu, kitze duzu, botoia sakatu, bidalketa egin baino lehen pentsatzen duzu, bueno, hau igual. Edo, bueno, gutxi gora gara pentsatu duzuna bidaltza duzu ja zuzenean. Ema filtro sartzen dizkezu horrek? Depende. Zalantzasko baldin badazkat, orduan Andrea baikin konsultatzen dut, eta orduan ja ez, hori seguro ez dela ateratzen, bera da nire filtroan nagusi ikuspegi. Gero dauzkat beste lagun kamitzak kafeago batzuk, eta horiek badakit esaten baldin bade, esan ere desbota hori eta gehiago. Okasan gerutxu bat eta hori da, hori dauzkat, ez bai. Ez, baina, bueno, nik uste ez da magnifikatu behar kontu, ez azken finean, zera, literatura buruzko blog bat buruz ari gara. Zema jendek irakurtzen du, ze hoi hartzen dauka horrek. Oso gutxi. Orduan, nik uste dut, da, ez dakit, Twitterreko polemikak bezala. Ez diogu hain beste garrantzirik eman behar, zeren, ari gara oso eremu estuan. Egia da, bai, niri literatura asko gustatzen zait, oso asko bizitzen dut, irakurle bezala eta hooligan bezala, eta hater bezala ere bai, ez? Eta garratza pixka bat ez, Gran Hermanoko etxan bezala. Bai, dena magnifikatu egiten dela, ez? Nik uste eta relativizatu inbar dela, ez? Orduan ez dauka inbeste garrantziari, ez? Eta, bueno, batzutan gogorra izan daitekeela, depende ze libururekin edo ze gilarekin naritzeekin ibilitzen inbeste eta gaina saiatzen ez errespetotik egiten hori guztia, agian bai, baina, bueno, ni saiatzen ez konsolatzen ere burua halakoetan, beti lamuntu zaitezke momentu batean edo bestean, pentsatzen, horrela idazten baldin badut zerbait buruz da inportazio dalako. Ni horri garrantzia ematen dio dalako, ez? Eta agian ez nioke hainbeste garrantziarik eman behar, baina, bueno, niri irakurtzea eta literaturan entzat oso gauza garrantzitsua delako nire bizitzen, ez eta gero badakidan, nolabait munduak aurrera jarraitu dezan eta, berotegi efektuarekin konparatuta, neko gauza, edo, munduko osearekin konparatuta, tokala garrantzi berezi. Bueno, hainbeste garrantzia da, irakurle talde bat ere zuzentzen zuela Gasteizen. Zer ekartzen dizugu irakurle klubaren esperientzia horrek? Bai, bueno, ni iritsi nintzen nahiko bizitzako gauza gehienetan bezala nahiko kasualidadez horretara. Gasteizko euskara taldetik eskatu zitzaidan halako talde bat sortzeko, joan nintzen begiratzera nola funtzionatzen zuten talde batzuk gaztelaniaz eta euskeraz funtzionatzen zuten gutxitako batzuk gara hartan, eta abian jarri nuen, ez? Eta jarraitzen duten 18 urteren, pasazpi urteren ostean horrekin, ez? Orduan bai, zerbait eman behar ditzen, bestela ez nuke egin. Eta ez bakarrik afariak eta horreko. Ez, niri, bueno, alde batetik, hain zuzen ere hori, ez? Beste irakurtzea oso gauza bakartia da, oso gauza solitarioa da, ez? Eta nolabait konpartitu izatea irakurketak iruditzen zait oso aberasgarri eta batez ere besteen irakurketak asko ikasten duzu. Liburuan ikusi dituzun gauza batzuk beste irentzun da, jasotzen dituzu, ez? Alde batetik, ez? Eta ero bestetik nire ikuspegi eman bezu personalago batetik, bueno, ez? Proposatzen ditudan liburuak izaten dira niri liburuanak iruditu zaizkidanak normalean, eta horrek ematen dit haietan sakontzeko eta aukera bat, ez? Hobeto irakurtzeko, ez? Alegia, bigarren edo hirugarren bat aldiz irakurtzea eta gaina prozesuaren buruan, esan dudan bezala, besteen iritziak jasotzeko ere. Eta niretzako aberaz
aberaste prozesu bat da, eta horregatik egitea jarraitzen dudala uste dut. Bueno, gero Laura Minteirekin egongo zea, galera daukate erarentzat, Euskal Pen elkarteko zutin behitzagun da, bineta gotik dela. Jakinen nuke gaurrengo mundu honetan, mundu komplikatu honetan, zer non adierazpen askatasuna bere arazoa bitu. Zein dan Euskal Penen lekua hortan eta Pen elkartean daukan lekua hortan eta zein da altu beharko duken papera edo non ikusten du berak jarduera hori. Hain zuzen ere, gure gonbidatua Laura Mintegi izango da.